Garai batean, horrelako gauzekin jolasten zuten, sukaldean, salan, gelan, edo zer gauza harrapatu, eta jolasteko tresnak izaten ziren. Gaur egungo jostailuak litiozko bateriak dituzte eta smartphone deitzen dira. Baina gaur egun badaude umetxoak ez dutenak ez baloi, ez smartphone, ez da bizikletaigan jolasteko. Eta gaurko saioan, hoxe arintzen saiatuko gara. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Amaia Goilen, ongi etorri. Kaixo. Zer moduz? Oso ondo. Ondo hauskatu ez bizena? Bai, oso ondo. Ederki. Bueno, ze garrantzitsua dan, jolasa, edo jolastia alegia, ez da? Bai, batez ere umentzat, zeren haien garapenarako oso importantea da. Eta zuek oso lan polita iten aizat, ezatik umedanak ez dazkae jolasak, ez da? Saiatzen geha, bai. O jostailuak alegia, ez da? Bai. Ume asko ez daukate ez dituzte jostailuak, así que... Bueno, saiatzen geha ume guztiei jostailuak ematen. Ongi, eta bueno, hemen jartzezun bezala, gazten gurutze gorriko zuzendaria zea. Donostikoa, Donostikoa. Baina, gazten gurutze gorria, zer da hori, zehazkienekin zehonikan gazten gurutze gorrikan? Bai, jende askok ezaki zer da, baina gurutze gorriko atal bata, eta atal horretan gazteek lideratzen dute, eta batez ere gazteetan zentratzen geha aurretan eta umeetan. Ze gauza hona egiten dezuen. Eta Amaia, guantxe jostailuen kanpaina martxan jarri berri zu, ez da? Bai, duela 2 egun ze aurren nazioarteko eguna zen, eta orduan guretzako egun garrantzitsua da, eta horrekin kanpaina martxan jartze dugu. Oso ondo. Bueno, eta galdetu behar nizun gozo sali altzea. Bai. Gustatzen zaizu gozo gintza. Bueno, gehiago jatea. Bai, Bueno, bilon artian inbiar dugu, bale? Bilon artian. Bueno, saietuko naiz. Ikusiko zu, eundoko tiramisua ingo deu, baino pistatxo duna. Eta aldi berian, nondik noa ibiltzen dan Amaia, ikasi. Bueno, lagunak eta Amaia, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noa ibiliko gehan, pistatxo tiramisu egiteko garaian. Bueno, hemen ingo deuna da osagai hauekin, soletilla bat, edo melindro bat, txokolate duna, eta pistatxo duna. Nola ingo deun? Gorringok zuringotatikan banatuko ditugu, ingo ditugu zuringok azukrekin ondo arrotu, gorringok beste aldere bai zuritu pixkat, eta gero eze ingo deu, elkartuko ditugu binjak, eta bertara botako ditugu bai irinak, bai azukre, kakaua, eta hemen dazkaun pistatxok, ingo ditugu morteron ondo txikitu, berta bota ere bai, eta gero hemen botako jau legami pixkat, bale? Oie, jarriko ditugu mangatxo batean, jarriko ditugu melindro batzuk, bizkotxito batzuk, laberatuko ditugu, segituan iten diala, eta gero ingo ditugu aberastu. Nola aberastuko ditugu? Ontzi baten jarriko ditugu, eta botako deu, hemen dakau, kafia. Kafiak ingo ditugu, bizkotxitoiek ondo guzti. Behin, buztita dazkaunian, jarriko deu beste geruza bat, ingo deun, pistatxo dun mascarpone bat. Ze ingo deu, hemen dakaun gazta, pistatxo kremakin astuko deu, esne gaina ere bai botako dio, eta gero ingo deuna da, geruza bat, jarriko deu, bizkotxitona moskortuta kasu honetan ez, normalen amareto botatze zaio, likorde amareto da kafian likore, baina gau likore gabe ingo dugu, bale? Bakarrik da kafiakin. Kafiakin ondo bustiko ditugu, geruza bat jarriko dugu, beste geruza bat bizkotxona, eta berriro jarriko dugu krema. Eta gero gainen botako dio, hemen dazkaun pistatxito hauek, ere bai, ingo ditugu pixka tostatu, baitare leheno bezala morten ondena txikitu, eta gainetikan txikitu eta botako jau. Eta hoi gutxi balitz, gero hemen azukre honekin eta pistatxo honekin, lapikoan garrapinatu batzuk ingo ditugu, eta baitare gainetik botako jau kurruskari pixkatu batzeko, ados? Eitxura hona? Jo, ez hona. Ez erra mascarponia pistatxuak eta gaina bizkotxituakin, itxura eta kafe ikutuakin. Bueno, hasiko geha martxan, behitu. Lehen da bizi bizkotxito prestatuko ditugu, bale? Eta bizkotxok prestatzeko, behitu, hemen jarri behar ditugu gorringok, bale? Eta hemen zuringuak. Baitu, banatzen bakizu gorringo zuringotatikan? Bai? Bale, oso ondo, perfecto. Baitu, orduan, ingo deuna da, honea zuringo botako zu, eta honea gorringo botako dituzu, bale?
Gero, zuringotara azukre guztia botako zu, eta makinakin arrotu ingoituzu, bale? Vale. Lasai asko. Ni bestalde, jungo naiz ja hau txikitzen pixka, gero ja nasketa prestatzeko, ados? Vale. Bueno, eta aldi berian mingaina eman berdiogu, bale? Zaila izangoa, gelditu lasai eta itzein lasai, bale? Vale. Zu lasai hartu, pixkanaka jungo gea. Bueno, kontatu, zenbat kide zaudete? Donostin 30. Vale. Eta esan dezu Donostikoan, esan dezu, ni Donostikoan hau, ze? Bai. Asko daude? Bai, Euskadin asko daude. Euskal Herrin asko daude. Bai, Gipuzkoan adibidez, daude 10 baino gehiago, así que Euskadi osoan... Mordo bat. Eta zuek ja Donostin 30 zaudete. Bai, gutxi gora bera. Zer egiten dezu eze aski? Zertan murbiltezate? Aurrekin proiektuak egiten ditugu gehien bat. Vale. Adibidez, errefortzu eskolarra, edo gero aizialdiarik eta, aizialdi aktibidateak egiten ditugu. Vale. Eta, hau, jostaioen kanpaina, eta orain ospitaletan gaude. Vale. Eta umeekin ere aktibitateak egiten ditugu. Bikain. Bueno, eta guantxe, martxan jarri berri dezuen kanpainak, jostailuena zertan datza? Lehenbizi, kanpaina hau proiektu baten barruan dago, jostailu zitzaia da, eta, azkenean helburua da, jostailuak eta jolasa ezitzeko eta baliok transmititzeko modu batean erabiltzea. Vale. Eta, kanpaina hau zehazki, gamonetan egiten dugu, eta, helburua umeentzako jostailuak, gero, banatzea da, eta, pixkat proiektuaren helburuak ere ditu, jostailuak ezitzeko modu batean ikustea. Vale, ez bakarrik jolasteko, baizik eta ezitzeko ere, bai, Bai, eta baliok transmititzeko. Vale. Hori da, gaur egun gaina, jostailuak lehen honik uste gehiago laitzete ziala, gero gehiek izian bakarrik denboa pasateko, baina gehiago bai bilatzen dare bai umek ikasteko, ez da, aldi berian ikasten zaudela, jolasten... Bai, ze gaina, haien garapenerako oso garrantzitsua da, eta gainera komunikazio ere hobetzen dute, beraien artean, eta bere burua eta inguruarekin erlazionatzeko modua ere bizkat jostailuak han ere laguntzen dute, bizkat erlazionatzeko beraien artean. Eta ze garrantzitsu. Eta ni pentsatzen dut umei bideratuta dagoela, baina zenei zehazki dago bideratuta? Arazo ekonomikoak eta sozialak dituzten umeentzat. Osa, normalean, gabonetan jostailuak ez dituzten umeak. Ja. Ai, ze pena dan, ez da? Batzuk hainbeste eta bestiek batez, bizita hontan, ez da? Bai. Bueno, oso ondo. Azukra botatzen dira. Bai, nazu eskuak uretatik pasa? Bai, pixkat baino. Venga, pasatu uretatik, vale? Hau listo hemen organikoa, hau listo, eta hemen azukre dana botako izu barroa, vale? Vale. Eta guen, sartu hor idabia gailua eta hori arrotu inbiar dugu, vale? Vale. Merengi egin biar dugu, vale? Ni hain meiz hemen iten pistatxo irina, vale? Hemen, hau tostatu behar ditu, baina ez erre, Jose. Itxak haitxingo jozua. Vale, oso ondo. Bueno, eta zuen eginkizuna orduan zer da, jostailuak biltzeak behaiei eskuarazteko, ez da? Eramateko. Bai, hori da. Osa, lehen bizi, servizio sozialak umeen fitxak ematen dizkigu. Gero, bizkat, umeen adina eta zaletasunak ikusten ditugu. Gero, jostailuak biltzen ditugu, bai supermerkatuetan, eskoletan eta hola. Eta gero, jostailuak separatu egiten ditugu adinaren arabera. Vale. Umearen zaletasunak ikusi eta adina, eta gero horren arabera jostailuak prestatu. Ze ona. Eta ezaugarrien bat euki behar dute berezia? Bai. Hiru ezaugarri nagusi. Lehenbizi, jostailu berriak izan behar dira. Vale. Ze, ez da, gure ustez ez dago lehenengo eta bigarren mailako umerik. Vale. Gainea, jostailuak ematen dizkigu denean, ezin dugu ziurtatu jostailu erabili batek egoera on batean dagoela. Imaginatu puzle bati piezak falta zaizkiola. Ja. Eta erdizka etxeate ibiltzen, osotasunean eman, ez da jostailua. Bai. Gero jostailuak ere ez sexistak izan behar dira. Hori, berdintasunaren alde gaude. Hori gehien bat gu gero loteak prestatzen ditugunean, guretzako arau bat da. Adibidez, mutil batek panpin bat nahi badu, panpin bat emango diogu. Eta neska batek bakotxe bat nahi badu, bakotxa eurotuko du. Orduan, da pixkat hoi. Eta, azkenik, ez belikoak. Ze, gure helburua azkenean, jostailua ezitzeko tresna modu batean erabiltzea da. Eta orduan, belikoak badira ezitzeko gaizki, ez doa bat, eziketa eta jostailu belikoak. Claro.
Eta, badaude hola jostailu batzuk esatezuna hauek oso onak dira, o hauek berezia dira, o bat zerte buru belarri igual jostailu batzun bila, edo... A ber, guri mai jokoak asko gustatzen zaizkigu, batez ere kooperazio jokoak, eta hola, taldean jolasten dituzunak, eta horiek guri asko gustatzen zaizkigu. Eta, erresago dira lortzia batzuk bestiak, batzuk zailago izaten dira lortzen, edo nola... A ber, gehien batez ere zaila da 14-15 urtetatik aurrera jostaioak aurkitzea. Ze jendeak, batez ere umi txikientzako ekartzen ditu jostaioak. Ja. Askotan 14 urtetik aurrerako umeak, ahaztu egiten ditugu. Ja. Ahaztu egiten dira. Eta zer esango zenun, 14 urtetik angorako umentzako ze jostailu mota biltzen dituzue? Gehien bat, mai jokoak, edo deportea egiteko gauzak, baloiak, raketak... Bai, o patinetia, o bestia, gehien bat olako gauzak, bai. Vale. Eta, adibidez, zenbat umentzako jostailuak bildu behar dituzue? A ber, aurten guru helburua Euskadi mailan, 3.600 umentzako jokoak eukitzea da, bai. Ope! Zenbat jostailu, eta nola ibiltzezatea hori danak kudeatzeko? Ze kamion handi badakazue, edo ze? Kiston logistika behar da, ezta? Olentzero bezala ibiliko zeate, ezta? Bai, bai. Ez da bat ere erresa, jende asko dago horren atzean, voluntario asko dauzkagu, urtero gurekin lan egiten dutenak, bai jostailuak biltzen, bai jostailuak gero separatzen, bai gero loteak egiten, izugarrizko kanpaina bat da, eta esfortzu asko darama. Olentzeroi eskatzen dio zuen laguntza pixka, eta horrek asko jakingo, Horre badaki jostailuak kudeatzen. Bueno, nola zoaz horrekin, oso ondo, jarraitu arrotzen, vale, nik hemen hau txikituet, hau arrotukoet, baina nik eskuz. Bakarrik hau zuritu inbiar da, pixka kolore aldatzean nian, listo da gau. Bueno, hemen txegelitze gehagu, pixka tizkanbila da gau, eta hemen hau arrotzen, eta hori ere bai arrotzen danean, gero denan astuko deu, eta jarriko ditugu laurian. Eta bitartian jungo beha, Korazan, ikusiko zu, Gasteizen dago, eta gauza goxo-goxo egite dituen. Gauzen area. Kaixo! Hemen gaude Gasteizen, Diana, Sergio eta Janire gara, eta gaur Korazan kafetegia aurkeztuko dizuegu. Proiektuaren ideia duela urte bat hasi zen, egun batean Sergiok nahi zuelako kruasan betegarri bat jatea, eta bilatzen hasi ziren, baina Gasteizen ez zeuden lekurik. Orduan, ideia sortu zen hortik, eta juntziren beste hiri batzuetara, nun kruasanak saltzen ziren, ikustera nolakoak ziren eta Madrilera, Parisera ere juntziren kalitate hori nahi zutelako bere kafetegian izateko. Eta kafetegia montatu zuten. Hemengo protagonistak kruasanak dira, badauzkagu gozoak eta gaziak. Gero kruasanak aparte badauzkagu bai jogur bolak eta tostadak. Tostada mota asko ditugu, haien artean badauzkagu bai vegetarianoak. Eta kafe mota asko ditugu, haien artean latte macchiato edo cappuccino. Eta gainera, latte matcha asko saltzen da eta infusioak bai baditugu. Ezagutu duzue gure proiektua, orain goazen bi kruasan egitera, gazia eta gozoa. Gaur Diana, bi kruasan prestatuko dizkigu. Pistatxoarena gozoa dela eta feta gaztarena gazia. Hemen ditugu kruasanak laberatuta, orduan orain egingo duguna hartasekin mostea eta betetzea. Asko bidaiatu eta gero konturatu ziren kruasanen jatorria frantzatik datorrela. Horregatik, idin eta gulin frantzesa erabiltzen dute. Kruasan gaziaren osagaiak, pestoa, tomatea, feta gazta eta arrautza dira. Eta kruasan gazien artean, hau da gehien saltzen dena. Kruasanen zaporeak aukeratzerako orduan, modan dauden zaporeak aukeratu dituzte. Oreo, Kinder, Lotus, pistatxoarena... Pistatxoaren kruasana, pistatxosko krema askoa da eta Siziliatik dator. Izan ere, Sizilian oso famatua da pistatxoaren krema.
Hemen ditugu, gaur egin ditugun croissantak, probatu nahi baldin badituzue, etorri Croissant kafetegira. On egin! Agur! Ai, ama irukote, hoi da hoi gauza goxua indezuena, eta, bueno, ez dakit, gazteizea denbora guteko gaur ez dago, baina jungo gehiagunen baten ez da? Hombre! Hoi daztatzea. Hombre. Bueno, mila esker, eta jarraitu horrela, eta gugurian jarraitu berdu. Hemen egon geha, arrotu. Hau inda aldao. Buruan vuelta man behar duzu jakiteko Bueno. berrin dagoen edo ez. Animatzezea? Bueno. Venga, humien gatik. Bete horrena baitu indezu, Gaspare, Txapeldun, haure jolas polit bat izan laike, Oso ondo. Bueno, hau ia ingoitut naztu, gorringok, zuringok, irina, pistatxon irina, gukindakua, hemen legami pixkat eta kakaua, bale? Eta gero hemen azukra hau txadakat, laberatu baino lehenu pixka botako jo gainetikan, bale? Vale. Bale, eta gero hemen utzin gotena da, behitu, gor pistatxok, nola sartaitikan pasaitugun, gero txikitu inbiarritugu. Baina, txikitu baino lehenuo, epeltzia da komen garrila. Zatikan, beruan daudenian, guandikan pixka bigunak egoten dira. Vale. Eta, bueno, ingo deuna da, behitu, zu prestatuko zu bain, krema, bale? Vale. Oso erraxa da. Ingo zuna da, bertan, gazta bota, mascarponia, Vale. bale? Emaio zu guelta datzukola mingainakin pixka bigundu dena, eta pixka dena biguntzen danian, botako jozu pistatxoan kremao, gauza erra dala, Ez da pralinea, Gauza da praline eta pistatxo krema, kizu zer ezberdintasun dan? Ez. Ez? Baitu, pralinea danian, azukriakin da. Bale? Azukriakin naztuta. Eta krema danian, da bakarrikan pistatxoa birrinduta. Bale? Hoi da desberdintasuna. Eta gero, bi horiek ondo elkartuta dazkasunean, ez negaina botako zu, bale? Bale. Hasi horrekin. Bale, eta ni hemen nasketa ingo dut, atako ditut biontzi, jartzeko baitare bat hemen. Niztakit bat, bi atako ditu bazpare, igual bila biharko ditutelako. Bueno, eta jendiak, jostailuak balin bazka, berriak hori bai. Garrantzitsua. Nun utzi ditazke, ono eraman bihar dia, edo... Bueno, webgunean ikusi behar duzu edo sare sozialetan. Eta webgunea curroja.es. Vale, curroja.es jarri, eta hor ikusiko dugu, nula ditazkegun, ez da? Oia, bai. Oso ondo. Bueno, eta... Jostailun bila ebitzizate, falta egoten da, soberan daude, edo... Bueno, a ber, urtero ume gehiagotara iritsi nahi gea eta jendeak oso ondo erantzuten du. Gero eta jostailu gehiago ematen dizkigute, eta batez ere, kalitatea ere oso ona da. Bai, Jostailun kalitatea oso ona da, Ze bai, ona. bai. Eta orduan ikusten da jendeak gero eta... Gero eta bai. Bai. Animatzen dala olako gauzakitea. Bai. Egia esan, bai, eta leheno esan deten bezala egia esan, batzutan, hainbeste jostailu dakau gaur egun batzutan, etxe askotan, Bai. jostailuak esateana, erabili gabere bai asko ez da, hainbeste jostailu dakau, eta hainbeste gauzak, ez dakigu, ez da zeo paritu batzutan bere umen urte betetzeak dianian, ez da? Zeren boretiko jo eta tiraneti dakau, mekatxiz lamar, eta gero beste batzuk faltan, badakizue, soberan da ona, erabili gabe da ona, area eraman, amaia kudeatu gauta, eta? Hombre? Bueno, hemen egiten detena da beti iragatzi hemen, Betu nola, bai kakaoa, bai irina, beti bolatxok euki ditazke, eta hemen botatzen badeu zuzenian, bolatxo horiek ez dira deseiten. Eta gero bolatxo horiek, topatzeitugu bizkotxuan barruan, da ez da bat ere egokila. Bueno, hola bilatzakin pixka laguntzi jot, bera juteko dana. Vale, juntza igu hori dana. Zondo, eta guain inbiar deuna da, bizkotxoko, nola egon gehan hor arrotzen, merenge, diten, gorringok arrotzen, guain ez da inberra, vuelta, eta bestela bera etortzea. Orduan guain, naztu behar dugu. Azpitikan, eta goraka, suabe. Azpitikan, goraka, hola, dena elkartu arte. Bueno, eta, kanpaina hau. Aspaldikoa da, zenbat urte dijoa martxan? Bai, duela 20 urte hasi ginen. Bueno, hasi ziren kanpaina honekin. Bai, zenbat urte azkazu? 22. 22, bale. Gozo, gazte hasi zinan, Ondo, 20 urte dijoa orduan martxan, Bai. Ze ona. Eta arrakasta handia izan du. Arrakasta handia, eta esan desun bezala, gero eta jende gehiago animatzen dago parik eramatea. Eta lego esan desunare bai, bolondrez asko bihar diala, ez da? Zertarako bihar dia bolondreza? Zertan iten dute... Zertan laguntzen dute? Bueno, lehenengo, adibidez, supermerkatutara edo jostailu denetara juten geha, eta saiatzen geha jende animatzen jostailuak erostera. Lehenbizi voluntario asko behar dira. Gero, jostailuak bazkagunean, separatu egiten ditugu, adinaren arabera,
Eta han ere, ordu asko dira, ze, imaginatu 500 jostailu dituzula. Ja, banaka, ikusi, Ikusi berriak diren edo ez, adinaren arabera separatu eta lan handia da. Eta gero batez ere jostailuen lotak egitean. Zer, imaginatu 500 ume dituzula. Fitxa, adina, zaletasunak, jostailua aurkitu behar dezu, zer nahi du. Orkestak batzutan, ez da, hau, eta bat akar, baina biru hau nahiko nion eman da, jo zitezu, dona, katona, ozer, nole betxezaten. A ber, gehien bat iristen geha, Vale. Baina, bai, ume horrek nahi jostailua ez badago, antzeko zerbait, antzeko zerbait iatzen dugu, bai. Igual gero gehiago gustatzen zaio, Bueno, beti saiatzen geha, zaletasuna kontuan hartzen. Ondo. Bueno, hau, barroa, Eta gero, behitu, hemen hasi naiz ni bueltaka, eta batzutan irin pixka gelditzea, eta ez da eman mermila buelta irin guztia jun arte. Hobeto da, irin pixkatxo bat, bolatxoiek esan ditena ez, baina irin pixka limado ez da zer gertatzen, gero labian jungo da. Baina bueltaka gelditzen bagea, irin guztia jun arte, arrautza jetxiten da. Orduan, garrantzitsua da, nahi dugu bizkotxo bat, hola, pixkat, gorputzakin. Bueno, eta, Amaia, bolondresak, izan nahi dunak, noa jun behar du, nola in behar du, ze ezaugarri uki behar ditu? Bueno, gazten gurutzen gorria, 15 urte izan behar ditu, eta gehienez 30 urte. Vale, oza, gaztia izan behar du. Claro, gazten gurutzen gorria. Vale, bikain. Eta, gure, tokiko asamletara jun behar du, edo bestela, telefono zenbaki bat daukagu, 942 eta deitu, eta, esan voluntaritza egin nahi ez dula. Eta beti ongo alekun bat, ez da? Hombre, beti. Ez ditu gateak izte, jendea behar dugu. Ikain, eta gero, numetxuak, gero eta gehiago biharra gehiokin daude? Gero eta ume gehiago daude zaugarritasun egoeran? Biharragin? A ber, beti daude, baina ez dugu azken urtetan ez dugu nabarmendu igoera handirik egon denik, así que... Osa, que mantentzen da. Bai. Bueno, ondo, eskerrak itezuen lan guztiagatik, azkenian beti daude jendia, biharrakin eta dakanak lagundu inbiardu. Hori dudi gabe. Bueno, hemen, eharrakinten nahi gana bizkotxuak. Nia! Gaureke, holaxe, kafez niagin jateko eharrak engoia, Oso pinta hona dauka, Pinta erra hartzen nahi da, bai. Vale. Baitu, ni uste batekin nahiko izango la, hemen sartuko zaizkitenak. Sartuko hemen bai horrela, Txak. Vale, listo. Abonea. Eta ingo diuna da, guain garnitikan kurrutskari pixkatukitzeko azukre birrindua botako jau. Hola gainetikan geruza txiki bat, eta gelditeka bikain, hola kego labian sartzen dien hori karamelizatu itea. Eta Amaia, zenba denbora zuaz ja hemen? Bolondrez bezala. 7 urte daramatia gurutze gorrian, 15 urterekin hasi nintzen. 15 urte txokin, Ondo. Bai, zatean, ez da, lania baino lehenu horrazi zinean bolondrez bezala orduan, ez da? Bai. Eta nolatan sartu zinala hor, zergatik? A ber, ez neuzkan lagun asko, ez neuzkan lagunik, eta beti ikasketetan zentratzen nintzen, eta, txikitatik nina eta amak beti erakutsi jate zortan dia daukadala, eta beti gustatu izan zait laguntzea, eta orduan, 15 urterekin, amak eta biok bilatzen hasi ginen, ze gaina adingabentzako zerbait aurkitza ez da erraza. Eta orduan, gazten gurutze gurria aurkitu genuen, eta antzartu nintzen. Ze ona. Eta, zu bezala jende oso gazte sartzen da, jendia helduago sartzen da, edo... Hau sartuko dugu labian, Hau segituan iten dia, 5-6 minutuan, asko jota. Tita baten iten dia. Esan? Bai, jende nahiko gaztea sartzen da. Gehien bat 16-17 urterekin, eta geroan ja urteak urte batzu geratzen dira, bai. Eta zergatia, besteen historiak eta kontatzeko, o zergatik sartzen da jendia, o benitu zure kasu antzekoak izaten dira, edo... Gehien bat, jendeak hau ez du uste, baina gero eta jende gazteago dago eta gauza hauek asko gustatzen zaizkie, laguntzea, solidarioak izatea,
Eta orduan, uste hori mugitzen du jendea, amputatzea. Hombre, egia esan horrek bete iteo, ez da? Eta norbaite baso zeiten dezunean, eta dakizunean bi ardunei laguntzen ari zehala, bai, esan duen bezala, askotan, hainbeste gauza eskauta soberan, dakanei laguntzen baino gobeo, zer da, zerraz. Bueno, zemuzu azkermatxo horrekin? Uste dut ono dagoela, no? Hori ere, behitu, gaieta jo horrek sartu, kafez nian berren igual hemen sartuko ditugu, Ze gauza hona indeun hemen. Vale, hau ingo deuna da, behitu, vuelta eta vuelta, itxura eharra daka, hau listo dakao. Ingo deuna da ere bai pixkat, hotzian sartu, hola, gorputz pixkat hartuko, eta gero mangatxo batekin beteko du. Behitu, esan dizuten nazketa hemen ingo deu. Lehen da bizi sartuko ditugu hemen horrela, pixka bustiko ditugu kafiakin, gero jarriko jau krema, berriro soletilla, berriro kafetxua, berriro hau, eta gero hiek txikitu ingo ditugu, eta jarringo xeure bai gaina. Eta esan deuna, hau ingo deuna da, hotzian sartu, eta gero mangatxo baten jartzeko. Eta bitartean amaia jungo gea beste reportai bat ikustea, ondo iritu zaizu? Super ondo. Jungo gea ostalaritza eskola batea, Gamarraino, eta, beste errezetatat ikasten dugu, seguru baiet, guazen bertara. Kaixo Joseba, Sabinaz, Gamarrako ostalaritza eskolan gaude Gasteizen. Ongi etorri gure eskolara. Ni hasi nintzen orain dela 3 urte hemen eskolan irakasle moduan klaseak ematen. Orain dela 15 urte izan nintzen ikasle, hemen bebai. Eskolatik irten nintzenean Artxandara joan nintzen nire ikasketak jarraitzen ikasten, eta hortik irten nintzenean, joan nintzen jatetxe honenetan lan egiteko. Egon nintzen Neko Atzarekin Azurmendin, 3 izar dauzkala jatetxea, eta gero egon nintzen Zaranten eta Minan, bebai, Bilbon daudela. Gero berriro torri nintzen Gamarrako eskolara, zuzendaritza egitera, irakasle izateko behar duzulako titulo hori. Gamarrako eskolan 3 maila daude, maila basikoa, erdi maila eta goi maila. Eta dauzkagu 3 alderdi ezberdinak. Dauzkagu sukaldaritza, zerbitzua eta okindegia eta gozogintza. Erdi mailako mailan 2. kurtsoa ematen dut. Hauek dira nire ikasleak eta ikusten duzuen bezala lanera dauz topera. Bueno, azalpen hau eta gero goazen errezeta bat prestatzera. Egingo duguna da errezeta bat, kartan eta degustazio menuan ikasleek egiten duten errezeta bat, plater bat. Plater hau janduja du izena eta dauzka elaborazio ugari, baina guk egingo duguna da plateraren elaborazio printzipala. Janduja hartzen du izena, Italiako Piamontean inauterietan dagolako edo zegoelako bere garaian, pertsonai oso famatu bat, eta horregatik jarri zioten janduja izena, ur praline batekin egiten dugun postrea da, eta ur praline hori elkartzen dugu gero estaldura txuriarekin. Estaldura txuri hori janduja bebai izena daka, eta da Europako txokolate markarik famatuena. Lehenengo gelatinak arrainkola jartzen ditugu uretan hidratatzen, gero egin behar duguna da janduja estaldura txuria urtu eta ur praline parte batekin elkartu. Hau elkartzen dugunean, beste ur praline partea elkartuko dugunekin, eta hori daukagunean arrainkolak esnegai parte batekin jarri behar ditugu urtzen, zutan urtzen. Dauzkagu 4 postre, eta postre hau 2. mailan, erdi mailako 2. mailan egiten dute, beste 3 postrekin batera. Lehenengo mailan egite dituzte gozogintzako elaborazio basikoak, eta 2. mailan ja nivela handitzen da, eta egite ditugu postre elaboratu gehiago. Eta irakaslea izatearen parterik onena nire ustez, azkenean guk ikasten hasi ginenean sukaldaritza edo gozogintza irakasle hasi naizenera arteko denbora guzti hori, bai eskoletan eta bai hainbat jatetxeetan eta lan eginda gero ikasi dugun guztia edo daukagun jakinduri guztia, ikasle erakustea beraiek hobetzeko eta beraiek lanera doazenean hobeto izateko, hori izango zen igual nire ustez parterik politxena.
musa prestatu dugunean, hartuko dugu gure prestaketa eta sartuko dugu hemen daukagun maukan. Mauka honekin egingo duguna da molde hauek bete. Bueno, azkenean ikusten duzuenez gozogintza sukaldaritza baino asko zehatzagoa da. Eta, bueno, ikaslei gehien bat, igual pixkat gehiago sukaldaritza baino kostatzen zaie. Bueno, batzuei bai eta beste batzuei ez, baina bai egia da oso zehatza dela gozogintza. Bale, eta aukiko genuke ja prest hau, izozkailura sartzeko. Bueno, jatetxera etorri nahi baduzute, gamarra.eus web horrian sartu zaitezkete, eta hor zuen maila erreserbatu. Aste arte eta aste azkenetan daukagu eguneko menua eta bufeta, eta ostegun eta ostiraletan egiten dugu degustazio menua. Hau da, postre hau dastatu nahi baldin baduzue, ostegun eta ostiraletan etorri bazarete. Moldetik ateratzen ditugun bola horiek, estaldura ispiluarekin gainetik bota, distira emateko. Badauzkagu ja elaborazio guztiak plateraren muntaia egiteko, eta prestatu dugu gure misen plaza. Orain hasiko gara, platera muntatzen. Platerrean jarriko ditugu hainbat bola. Gero hemen dauzkagu groseia batzuk, urrak, krumbel moduko bat, daukagu esnega jarrotua, txokolate saltza bat eta menta ostoak. Bueno, Joseba, hemen dakazu gure postrea bukatuta, eta ikusten duzuen bezala, hemen daude gure ikasleak topera zerbitzua moten, eta badakizue, hau dastatu nahi baldin baduzu, etorri eskolara eta ikusiko gea. Hon egin. Hau, Paxabi, eta gola txokolate duen postre guztik. Earra indezuna, Superon. Me katxiz lamar. Hagoen Gazteizia, bai jun behar dugu, bai bategatik eta bai bestegatik. Pasatuko gea. Bezarka da hondi bat eta urren arte. Guin deuna da hemen, hauek labaitik atea, gure bizkotxituak, esan dizuten bezala melindrotxuak, edo, ez dakit, bizkotxituak alegia. Eta hauek ingoituguna da bain hemen jarri, baitare kafia bota, eta krema indeu mangatxo baten. Ostutzen laga deu pixka, eta pixka mangatxo baten sartu, bertan ondo jartzeko. Eta hemen inbiar deuna da, behitu, hemen jarri dugu mortero, zuretako amaia, eta hemen jungo zea, behitu, Ja lehortzen dianean, gogortu iten dia, eta ja erresago birrintzen dia. Eta guain ingozuna da, irintxo bat prestatu, baina, bueno, irina baino, ez den eirez hautza itia, bale? Zuz hartu eskukada bat, golpetxo batzuk eman, eta ja pusketatan da honian dana, bertara bota, eta hori danak iningo dugu, bale? Eta ni bestalde ere bai jun behar naizena da, hauek garrapinatzen. Botako eta azukria, baitare pistatxok, eta ur pixkat botatzen diot, azukrei, baina pixkat bakarrikan, behitu zenbat, eta jarri berren, da urai eman, geroztak egula zenbat eroitzean iten detena da, iriki, sartu, eta jazta. Ba, behitu, gehiagi bota jot, pixak enduko jot. Pixka bakarrikan berreko, horrela xe. Eta hau hain beruan jarri, eta jungo gea garrapinatuak iten. Bueno, Amaia, zuzendari bezala, zelan tokatzen zaizkizu itiaz? Danak zuzendu bidar aldituzu? Bai. Asko kertze aldia? Bueno. Batzutan. Kontatu ze tokatzen zaizu unitia. Ba, proiektu gestionatu. Osea, voluntarioekin hitz egin, familiekin hitz egin, permiso bat behar badet ba eskatu, diru kontuak eta hola dena eraman. Osea, gauza asko. Asko, eta ze kostatzen zaizu gehiena, ze gustatzen zaizu gehiena. Eta jendeak kudeatzia, dirua jakitia da hono, ze gustatzen zaizu gehiena. Ez, jendeak kudeatzea. Bai, Bai. Nahiago dezu. Bai. Jende jatorra daldakazu orduan, erreziten dezu orduan, Bai, jende oso jatorra da, bai. Oso jatorra da, ondo portatzen zaizkizu orduan. Bai. Oso erreza egiten diate lana. Bai, Eta hau da zure ogibidea, guantxe horta dedikatzezea? Bai. Ez dakaten borarik proiektutan parte hartzeko. Ez dakazu, bale. Bueno, Amaia, eta guantxe esku hartien dakazue proiektu potente hau, ez da, jola estailu jasotzia dana, ze beste proiektu gehiago dituzu? Pentsaten de gauza gehiago dituzuela, Hombre! Bai, a ber, egiten dugu, hori, ospitaluztatuak dauden umeekin, gela bat uzten digute, eta, bueno, a ber, umeak eske gehien bat ezin dute atera beren gelatik. Eta orduan, astean bitan, gela bat uzten digute, jostaiukin, eta, bueno, gela hori ireki, eta nahi duten umeak, bertara juten dira jolastera.
Vale. Bai. Eta hori nun iten dezu, nun daude behaiek edo, segela, nun jartzen dezu hori adibidez hospitaletan edo... Bai, Donostiko ospitalean adibidez badaukagu. Vale. Eta hangabe. Eta, bueno, aurten hasi gea proiektu horrekin. Aurten hasi zate Eta asko gustatzen, bai, arrakastan dira dauka voluntarien artean, bai. Ze ona. A ber, hori noa zen? A ber. Hori da, betu, Bedore gabe, Mortero Vale. estimuz raka, lau bos golpe eman, atxaka, urrengoa mila. Vale? Oso ondo. Niko nahi bueltatu golpe eman dio, eta naiz despistatu, bestera karamelua peatu itezeizkitanak eta txura erratzen nahi dago. Vale. Bueno, eta... Denbora librea uste aldizu, ose, denbora asko biltzezea honekin, Bueno, bai. Bai, Baina azken urteotan denbora beto gestionatzen ikasi dut. Bai. Biharragatik, ose, bestela azkenien lan horiek askotan etxeara mangoitu zure, bai, zurekin ez da? Eta ikasketak alde batera utzi, eta, klaro. Bai, ze ikasten naizea. Zuzenbidea. Zuzenbidea, bale. Osea, guain iten dezu hogei bidea eta ikasle aldi berian, Me katxiz la mar. Eta denbora nondik ateatzen dezu, lo gutxitezu, ose? Ez. Bale, lo onditezu. Bale. Keba ondo. Ezakit nondik ateratzen duen denbora, ez? Aldan lekutikan, ez da? Bai. Ondo, eta bueno, geho, bestela, egun libretan, zeiten dezu, ze gustatzen zaizu ditia? Lagunekin geratu eta futbola. Futbolaria zea? Ez dut jokatzen. Ikustea gustatzen zaizu? Bai. Ondo, bikain. Eta leno, esan dut zure abizenak goilen, ez da? Bai. Nundik etorri da abizen hori? Alemanarra, osea... Alemaniarra da? Bai, nire aita alemana da. Aita alemana. Bai. Aitare bai? Amare bai, barkatu? Ez, ama ez. Ama bertakoa. Ama euskalduna. Ama euskalduna. Bai, koloria bakazu, bai, rubila eta txuila, bai. Ondo. Eta zen nahi du esan abizenak? Bakizu? Ez. Ez dakizu. Bueno, jende jatorra nahi du esan, Ze hola. Ze ona. Bueno, eta zerta etorri zan nahi, eta aspaldi etorri zan beha, edo nun ezagutu zian gurasoak? Ba, nire amak filologia alemana ikasten zuen. Bai. Eta orduan Erasmusa egitera juntzen Alemaniara eta ezagutu ziren. Vale. Eta amak, venga, guazen Euskal Herrira, Bai. ez da? Eta aita zemen guztua dago, bueltatzeko gogoakin dago? Supera gustu dago. Super kontento dago. Ja, super euskalduna da. Bai, Euskaraz hitzaite gure bai? Bai, ikasi inbartzun, ze irakaslea da. Así Benetan? que... Ze, ona. Da, irakasle, zerren irakasle da beha. Alemana. Alemana erakusten du. Vale. Ni badaki pixkat, hasten, hosten, guasten, nada. Ez dakit, aber, erakutzen nahi zerbait alemanez. Zu badakizu, etxean aitakin alemanez claro. hitzaitezu? Bai. Bai, Bai. Eta, aber, erakutsi guri hitzen bat, aber. Koch, Koch. Zer da koch? sukaldaria. Sukaldaria? Oh, vale. Ze ona. Koch, nola idazten da hori? K-O-C-H. K-O-C-H, koch. Ondo esan dut? Bai, oso ondo. Vale, bani joa pixkanaka. Bueno. Eta etxian hitz egiten dezu alemanez, edo? Bai. Bai, Bai. Osea, aitak alemanez hitz egiteizu? Bai. Ze Osea, ona. ni txikian nintzenean... Ama enteratzea alda? Bai, klaro, alemana daki. Vale, ikasi zuen behar egia, Bai. esan dezu area gontzala, ni nerian. Ai, ama. Bueno, hemen egola noiz benka, atea eta gero ere, huelta batzuk eman behar zezio, Guandik epela egotea eta bestela peatuta galditzea eta. Ze gauze, garrapinatuak, pila gustatzen zaizkit. Eta asko inditu nik, lanen beti tegin ditun, almendra garrapinatuak eta beti hola pastela eta botatzeko gauza eharra da. Bale, horrekin ondo zoaz bai, ezta? Bai. Bueno, eharra itxura hartzen nahi hauek, hoiek ere bai, bagoaz, ondo goaz txigre. Hau utzi nahi nun betu ondo xamurra daude, harrapatu dute, eta guain botako jo krema. Gero berriro baita bizkotxitok eta berriro krema, Bueno, eta aurten badakizue, EITB maratoiak, 25. urte hurrena betetzeula, eta aurten, ingo dana lana, gaixotasun kardiobaskularrak aurre egiteko. Eta badakizue, alde zuen neurrian, bagazuela zuen partia jartzia, eta gu hemen irikita gaude, zuen zai parte horiek ondo judeatzeko. Bueno, eta geho, a ber, Amaia, ez dakitakasun zerbait gehiago, gauza gehiago ite aldituzue hortikan, seguru baiez, zo zeuki deula txintxilika. Kontau. A ber, beste proiektu bat daukagu, eta eskola arrakasta da. Eskola arrakasta ditzen da? Bai. Vale, eta zertan datza? Azkenean, badaude, ume asko ezin dituztela klase partikularrak hartu. Bai. Eta orduan, gu han, txeko lanekin laguntzen diegu, eta
examenak prestatzen, eta... Bai. Bale. Eta hori nola egiten da, nola biltzen dira, o nola juten dira umek, edo nola egiten dezu hori? Tokiko asambletara juten dira, Bai. eta han voluntarioak daude. Lehenbizi merienda ematen diegu, ze igual askotan ez dute 3 aldiz jaten egunean. Eta orduan, Ez dakigu batzuk, zer dan nola ibiltzia. Eskerrak zaudeten, jende asko buru belarri olako gauzak egiten. Bai, ze garrantzitsua da, ondo jatia eta ondo datia eta hostailu gubitzia eta etxeko lanak iteko norbait laguntzen egotia. Zenbat gauza, ez da? Bai. Ona. Bueno, eta hori nola egiten dezu? Gero, zuek jutezate esan dezu jaten ematen zuela, eta gero nola egiten dezu hori etxeko lanan eta hori dana kudatzen? Ume bakoitzak etxeko lanak ekartzen ditu, Bai. edo examen bat prestatu behar du, eta voluntarioak handaude aurrarekin eta lagun egiten diote. Eta ez da bakarrik etxeko lanetan laguntza baizik, eta beraientzako ere garrantzitsua da sozializatzea, ikastolatik ateratzea, batzutan etxetatik ere ateratzea, eta beste umeekin batera egotea. Bai, ze azkenian gizakiak gea, familian eoteko jendia, ez da? Bai. Bueno, honek ere, itxura eharra, behitu, eharra, pistatxo festa. Ona, hau, ingotena da pixkat, zabaldu, denea hobeto iristeko, horrela xe, bale, engantxo honekin, hau honeak arri, hau honeak ere bai, hola, eta honek gaute zaion gauza bakarra da, guain, gainetikan bota, eta, a ber, probatin gota beste muskata zaigun. Alda jan, Hombre! Eharra indegu horrekuan, amaia. Eharra indegu. A ber, hauekin nahiko dakaten, Nik usten dut, hauek bildurri gabe botako jo gorrela, Bitu. Ze gauza hor, hau pistatxoa gustatzen zaio nahi eta kafia, honekin asmatu ingau, seguru. Seguru, gauza errateako hemen. Horrela jarriko deu. Vale, buelta emango jot, bestaldetik ebai botatzeko. Bueno, eta zuzuk alde, gutxi ez ibiltze zela esan diazu leheno, ze? Bai. Ze prestatzen dezu gola, ze bereziak asunian, edo ez dakit. A ber, nire arloa reposteria da. Esan dezula futbol partido bat ikustea gute zehala, o etxian dala kanpoan jolasten duelako, ze prestatzen dezu lagunekin jateko? Ez errez. Ez errez? Doitu egiten dugu. Tren, mekatxiz la mar, urrena pastela prestatu hau, bale? Bai, hombre, hoi bai. Ondo. Baina ukiko zu, zerbait iten dezuna ez dakit. A ber, reposteria. Tortilla, patata, jarra, ez? No. Koso gintza egitezu? Bai. Bai, ez prestatezu, adibidez. A ber, gazta tarta. Gazta tarta? Hoi bai. Vale. Baina, jazta. Eta nolakoa, labian nindakua edo bezkian fresko? Labian nindakua. Bueno, eta honekin ia bukatu dugu, gainean hauek botako ditugu kurruskari daudela. Eharra indegu gaurkoan. Bueno, Amaia, azkenengo deialdi jaiteko, jendiai, nundazka guztia jostailuk, eta bar. Bueno, tokiko asambleetan, hori webgunean edo sare sozialetan ikusi dezakezue. Eta, bueno, azkenik eskerrak eman jendeari parte hartzagatik, haien eskuzabala tasunaren gatik, eta voluntarioei ere, mi esker, eta zuei ere. Eskerrik asko! Urra bat, zuri, mila esker, Amaia eta zure telalde guztiai, eta gurutze gurri guztiai, guztiai, eta ondo pasa, eta ez pasa, eta goxatu. Agur! Agur!